aipatzea, ba, bueno, krisialdiak, ez da, eta krisialdiak gogor jo du, Zumarraga, ez da, gogor astindu du, dudari gabe. Eta uste dugu azkeneko urteetako azkendak ekonomikoa ez dela aprobetsatu kalitatezko enplegua sortzeko, ez da ere eskualdeko ekonomia diversifikatzeko eta rentaren birbanek eta justuago bat egiteko, ez da. Eta datuak hor daude, martxoko datuak hartu ditugu, langabezia datuak, eta unu honetan, Zumarragan 648 langabe daude, eta hain dela lagurte, 276 daude. Hau da, uneko 44 bazida langabezia Zumarragan, eta Gipuzkoan uneko 83. Hau da, Zumarragan askoz gehiago bazida langabezia beste toki askotan baino. Eta hori, kezkagarria da, ezta. Aipatu beharko dugu baita ere, kutsadura, noski, ba, badakigu Zumarraga momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko herri kutsatuenetako badela, ezin ditugu begiak itxi, eta erantzunkizunez, eta arduraz, eta zorrotz jokatu behar dago gai honetan. Udalaren implikazio asko handiagoa, orain arte ikusi ez duguna, eta gure uste lehendabizi azterketa serio bat egin behar da. Hor, datu publikoa daude, Eusko Jaurlaritzako webgunean daude, egunero datuak, eta gure uste aditu independiente batzuk, ba, esan daiteke Euskal Herriko Unibertsitateak, azterketa serio bat egin beharko luke ikusteko, ba, PM10 partikula hoien zer daukaten, hoien jatorria, azterketa serio bat. Eta horretatik abiatu ekintza plan bat egiteko. Eta ekintza plan horretan segurazki Zumarragako udalaz gain urretsuak ere parte hartu beharko du eta mankomunitatea berak. Bai. Orduan ba, bueno, hori izan liateke ingurumenaren ikuspegitik gure ildo nagusiak. Eta nire agerraldi bukatzeko, ba, Antioko proiektuaz hitz egin nahiko genuke. Bere garaian Antiguarekin plataformak egin zigun enplazamendu bat, gai honetan gure iritzia emateko, eta bueno, ba, erantzutea gatoz. Eta garbi diogu, guk Antioko proiektua, udal gobernuak aurrera eraman duen proiektua, ez dugula ikusten inondik inora. Ez gaudela ados. Eta bi arrazoi nagusi daude. Batetik, ba, Antioko proiektuak, interpretazio zentroak, ba, Antion sortzen duen impactuagatik, sortzen duen eraginagatik, uste dugu gehiegizkoa dela. Eta bestetik, arrazoi ekonomikoa daude. Eta uste dugu, sekulako zama ekonomikoa suposatuko dio lago, Zumarragari olako proiektua aurrera ematek. Etorkizunan hipoteka bat izan daiteke. Eta behar gehien duten hoiengana dirua falta daiteke momentu batean Antioko proiektua ordugulako. Uste dugu, berez, ba, deno dakigu, lekua berez dela ederra, eta behar duguna da, toki xume bat. Pintxo bat, bokata bat, edo kombinatu bat jateko, eta zerbitzu xume, baina duin bat, emango diona. Ez besterik. Ez gehiago, ez gutxiago. Eta azkenik, ez zaigu bat ere gustatu nola kudeatu den gaia. Ikusirik ba, herrian sortu duen kontragotasunak, gure ustez askoz modu inteligenteagoan jokatu hartzen udalak, herriari hitza ematea, eta guztiz kontrako egin du. Eta are gehiago, hauteskundetarako bi aste falta direnean, ja, emakinak lanean hastea, gure ustez, errespetu falta, handia izan da. Eta gu, udalera orkesteko arrazietako bat hori da. Politika ulertzeko eta egiteko modu horiek errotik aldatu nahi ditugulako. Errotik aldatu, ezin dira onartu. Eta hauteskundeen ondoren zer egin du gai honekin? Ba, aralar, saiatuko da. Beharrezko gehiengoak sortzen, beharrezko gehiengoak sortzen eta adostasunak lortzen, proiektua lehenbailehen geldiarazteko. Garbi daukagu. Beharrezko gehiengoak lortzen, proiektua lehenbailehen geldiarazteko. Eta jarraian, Juan Carlosi pasatzen diot hitza. Herri euskaldun, osasuntsu, kritiko eta sortzaile bultzatu. Euskara zerbitzua indartu. MPN-ek eskatzen duen egitura osatu. Hizkuntza politikan euskararen erabilera ardatza. Euskara ardatza izango duen kulturgintza parte hartzaile eta sortzaile. Motorraren kulturatik kultura motorra izatea. Gazteriaren autoeraketan lagundu eta bideak eskaini. Bizi kalitate bat, kirol praktikak askotareko eta osasungarria. Haurreskola,
behin betiko erantzuna eman. Gaur egungo eta aurre begirako zerbitzu ona eman dezan, baliabide egokiak ezarri. Irakaskuntza. Irakaskuntza publikoari lehentasuna eman. Gaur egungo espazio arazoei irtenbide egokia eman. Bestaldetik lagundu Urretxo eta Zumarragako 10 aurretatik ia hiruk aukeratu dute Lasaile Legazpi ikastetxeari. Era berean, herri ekimenetik sortutako ikastolari bere hezkuntza proiektu nazionala gauzatzen joan dadin beharrezko laguntza eskaini. Batxilergoa, mankomunitate mailako eskaintza indartzeko urratsak ematen hasi. Musika eskola, koi, balet egiteko gela duina lortu. Kirol elkarte euren jarduera aurrera eramateko laguntza eman, entrenatzeko kantza. Segarren, udalgintza eta kudeaketa eredua. Urretxu eta Zumarragako koordinazioa sakondu. Udalgintza parte hartzaile. Kudeaketa gardena, gertukoa eta irekia. Zerbitzuen kalitatea bultzatu. Eta bueno, berriz antzioko proiektua hartuz, berriz Josuk esan duena. Alde guztiek euren eguzpegia azaldu ondoren, ganora santolatutako herri kontsulta egin.